dit eta astuna baino astunagoa da. Ean ez dagoen? Ene! Orain Euskaltelen estaldura txoko guztietara iristen da. Gainera mugikor tarifa guztiek 5G eta dei mugagabeak barne hartzen dituzte. Jo, harrapatu nau. Traola, katuak jandakoa, sexua, luaren itzala, etiketatzea merezi duten liburuak. Traola, gazteentzat bilduma, elkarren eskutik. Premia berriei erantzutea, erabilera energetikoa razionalizatzea, salmentan berritu eta sare sozialetan komunikatzea, tokiko produktuaren aldeko apustua egitea, kilometro zeroaren aldekoa, Euskadiko tokiko merkataritza, ondo egina, Eusko Jaurlaritza, Turismo Merkataritza eta Kontsumo Saila, Euskadi, auzolana. Osakidetzako sindikatuak herritarrak protestetara deitzeko prestatzen ari dira eta osasun lanhorreko gatazkan beste maila bat igoko lukeen agertoki horretarako bidean mugarri bat jarriko dute ostegun honetan. Deialdi bateratua egin baitute Zatze, ELA, LAB, SME, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek Osakidetzako lantoki guztietan elkartzeko. Goizeko 11etan izango da, ospitaleen atarian eta arratsaldeko ordu batetan lehen arretako zentroetan. Haien hitzetan, Eusko Jaurlaritzako osasun saila osasun sistema desegiten eta lan baldintzak eskasten ari da. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Abenduak 20 ditu gaur, asteartea da. Donostaldeko esian piztutako krisiari buruz, gidoi itxi-itxiarekin agertu da osasun sailburua Eusko Legebiltzarrean. Oposizioko alderdi guztiek etengabe salatu dute, lotsagarria eta larria dela jarrera hori izatea eta gainera bere diskurtsoaren arabera arazorik ez dagoela iradokitzea. Bien bitartean eta aipatu dugun bezalaxe sindikatuak protestetara itzuliko dira, osasun sistema publikoaren alde eta mahai gainean jarri dute urte berriarekin batera kalera itzultzea. Uda atarian egin zuten era berean. Aldarrikapenak bide beretik doaz, baina larriagotu eginda egoera. Laukako agintaritzak osasun sistema desegiten eta lan baldintzak eskasten ari dela salatu dute. Bestalde, datorren ikasturterako matrikulazio prozesua nolakoa izango den zehazten ari da Eusko Jaurlaritza hezkuntza itunari jarraikiz. Ariketa hori gauzatzeko gehienezko eskaintza mugatzea ezinbestekotzat jo izan dute hainbat eragilek eta horretarako neurriak hartuko ditu hezkuntza sailak. Implementatzen hasiko gara gure erkidegoan hurrengo matrikulazio prozesuan, baina jakin badakigu berrezkoak dira. Baina ez dira nahikoak. Jarraitu behar dugu eragiten eta jarraitu badugu sentsibilizatzen ikastetxeetan ikasle zaurgarriei, etorkinei, alegia, profila nitzoiei erantzuteko proiektuak aldatu, egokitu egin behar direla. Eta ikastetxe batzuetan lantzen ari dira, jada politika hau edo ikuspegi hau. Eta gure partetik
hezkuntza sailetik laguntza eskaini beharko diegu hori guztia egin ahal izateko. Eta eguneko albiste nagusietariko bat Madriletik dator gaurkoan. Auzitegi Konstituzionalak zigor kodearen erreformaren tramitazioa geldiarazi du. PPren helegitea ontzat eman du Konstituzionalak horrela, eta Mertxe Aizpurua Euskal Herria Bilduko diputatua agerraldi batean salatu du gertatutakoaren larritasuna. Gertatutakoa ez dela berria dio, botere banaketarik Espainian ez dagoela berretzi dela, Espainiako demokrazia kalitate eskasekoa dela, eta 78ko erregimenaren zutabeek bere horretan jarraitzen dutela, erakusten duela gertatutakoak haren esanetan. Zilegitasun demokratikotik kanpo daude, Auzitegi Nazionala eta botere judizialaren kontseilu nagusia ere. Botere judizialak behin baino gehiagotan aldatu zituen Euskal Herriko herritarren botoak eta gehiengo parlamentarioan. Katalunian ere egin zuten iraganean. Orain, kolpe horiek Espainiako erakundetan ere ematen direla frogatu da. 78ko erregimena. Denbora asko daramagu horretaz ohartarazten eta atzo gertatutakoak zoritxarrez, hamarkadetan salatu duguna baieztatzera dator. Estatu honetan ez dela existitzen botereen banaketa, Espainiako demokrazia kalitate eskasekoa dela eta 78ko erregimenaren zutabeak bere horretan jarraitzen dutela. Eta legealdiaren amaieran lanarteko gutxieneko soldata batazbesteko soldataren 60% izateko mugarria hitzartu zuten PSOEk eta Unidas Podemosek gobernu akordioan. Bide horretan, Espainiako Lan Ministerioaren buruak, Yolanda Díazek, 2023an gutxieneko soldata igotzeko proposamenak plazaratu ditu. Gutxieneko soldata 46 eta 82 euro bitartean igotzea proposatu du. Ekonomia gainekin jarraituta, ekoizleak jokoz kanpo daude janari katearen joko arauetan, enba nekazarien sindikatuak ohartarazi duenez. Haren barruan jarduten duten hainbat ekoizlek agerraldea egin zuten atzo goizean Donostian, beren produktuei ezartzen zaizkien gehiegizko marginak salatzeko eta horiek apaldu daitezela eskatzeko. Produktu batzuetan, salmentak 10% eta 12% bitartean jaitsi direla ohartarazi dute.
Araba lurralde industriala da eta horrek izugarrizko eragina du bertako ekonomian. Izan ere, Eustaten datuen arabera, barne produktu gordinaren 31,5% industrian ekoizten da. Hala ere, enpresen arabera, kontratatzeko arazoak dituzte, besteak beste, espezializazioa eta esperientzia gabeziagatik. Diario Noticias de Álava egunkariak argitaratutako datuen arabera, Arabako kontratu berrien 81% industria sektorekoak dira. Sektore horrek izugarrizko eragina du bertako ekonomian. Izan ere, lurraldeko barne produktu gordinaren 30% baino gehiago industriatik dator. Euskadiko portzentai handiena da hain zuzen ere. Arabako enpresek lehenesten dute ekoizpen, muntaia eta mantentze saileko langileak kontratatzea. Horien atzetik ingeniaritzako, merkataritzako eta marketingeko langileak lehenesten dituzte. Euskadiko datuek egoera bera islatzen dute. Izan ere, industria sektorea lehenengo 5 familia profesionalen artean kokatzen da. Confebaskek iragarritako datuen arabera. Lehenengoa da mekanika, jarraian enpresen kudeaketa eta administrazioa, elektrizitatea eta elektronika, instalazio eta mantentze lanak, eta azkenik informatika eta komunikazioa. Hala ere, enpresek sektore honetako langileak behar izan arren, hainbat zailtasun dituzte kontratatzeko momentuan. Hori dio Arabako enpresen 84,3%. Diotenez, langile horien artean espezializazio eta esperientzia falta da arazo nagusiena. Gainera, espezializazio eta esperientzia faltaren arazoa Euskadi osoan zabaltzen da. Ez da soilik Arabako enpresen zailtasun bat. EAEko enpresen 60% baino gehiagok baieztatzen du profil egokiena aurkitzea zaila dela arrazoi horrengatik. Eta Siemens Energik Gamesaren 93% kontrolatzen du dagoeneko, EPEk 67,88% onarpena lortu ondoren, eta burtsatik ateratzeko prestatzen ari da. Bien bitartean Siemens Energi, Siemens Gamesa osoa erosteko egindako eskaintza publikoa auzitara eramango du akziodun minoritario batek. Uste duelako Alemaniako taldeak akzioa erosteko eskainetako prezioa ez dela bidezkoa. Bada, Gamesaren akzioak erosteko eskaintza publikoaren barruan, Siemens Energy Group taldeak iragarri zuen kaleratze gehiago egitea aztertuko duela, eta testuinguru horretan, gaurkoan protesta egin dute ELA Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek Sarrieguren plantaren atarian. Izan ere, etorkizuna etengabe mehatxatuta ikustearekin gogaituta daude langileak, egonkortasuna eskatzen dute beharginek. Puig Remirez, ELA Sindikatuko Industria Federazioko kidea. Aste batez luzatu da mahai enplegua, naskatuta gaude, badean amatzagu murrizketa prozesu asko gure sorbaldetan, eta argi utzi dute Siemens Energy berriz ere honera etortzen denean, ez dutela deskartatzen edo kaleratze gehiago eta gure lan baldintzak ere ukitzea. Orduan, zentzu horretan, berriz ere ozen esaten diegu langileak, Siemens Gamesako langileak egonkortasuna eskatzen dugula, etorkizuna eta gure lan baldintzak mantentzeko borrokatuko dugula. Eta energia krisi betean gasari gehiagizko prezioa jarri dio Europar batzordeak. 140 euro barkatu megabat ordua. Azken hilekoan 12 bilera egin behar izan dituzte Europako Batasuneko energia ministroek gasari gehiagizko prezio bat jarri alizateko. Azkenean, 140 eurokoa izango da muga hori, Europako batzordeak proposatutako 275 euroen oso azpitik, eta haren beste baldintza gogor batzuk leunduta ere. Hori bai, batzordeak bere esku izango du muga etetea, ikusiko balu hornidura arazoak sortzen ari direla. Errusiak bere aldetik onartezinatzat jo du muga eta erantzungo duela agindu du. Gai zaldatuta, dozenaka bat presondegietan espetxeratutik diren 170 gora euskal presoek gutun bana jasoko dute hurrengo egunotan, Irlandatik datorrena hain zuzen ere. Ohikoa den bezala lagun irlandarrek bidali dizkiete, ahalik eta Gabon garaia zorion zuena opa eginez, eta 2023a emankorra izatea gogoa helaraziz.
Elkartasun ekimena da urtero errepikatzen dena, eta aurten gainera, gutunak Belfasteko postontzian sartzeko unea bideo bitartez zabaldu dute, haren mezuari zabalpen gehiago emateko asmotan. Eta bolo-balo dabil Euskal Herrian, sare sozialen bitartez. My name is Pat Sheehan. I'm a Sinn Féin MLA, former political prisoner and hunger striker. Tonight the Belfast Basque Solidarity Committee are sending off Christmas and New Year solidarity greeting cards to every Basque political prisoner, as they do every year. Currently, there are still 173 Basque political prisoners in prisons in Spain, France and in the Basque Country. While we welcome the winding down of the decades-old, deliberate, inhumane policy of dispersal endured by many prisoners and their families, we are still very concerned at the fact that there are still 173 Basque political prisoners so many years into a peace process. The Spanish authorities are still dragging their feet on many elements of the peace process. They must deliver on the prisoners' issue, and they should do it now. In Ireland, we all know that the Basque political prisoners have spent unprecedented periods of imprisonment throughout Spain and France, and in many cases as far away as North Africa and the Canary Islands. Considerable numbers of them spending more than 30 years in prison. Peace in the Basque Country must mean the release of the Basque political prisoners. Gora, Euskal Presoak, Elkartasuna, Belfastatik. Eta Euskal presoen aldeko elkartasun jaialdia bukatuta, aurtengo atortxurroken balorazioa egin du Bart, Aitor Agirrezabal antolatzaileak gurean gaur albistegian. Pozik egindako lanarekin eta pozik emaitzarekin ere, azken finean beti aipatzen dugu gure helburua dispertsioaren aurka milaka lagun elkartzea da, babes bai emozionala, bai babes ekonomiko bat lortzeko, eta uste dut bi helburuak lortu genituela. Orain arteko bidea ez da inertziak edo denborak egin duen bide bat izan, ez da besterik gabe gertatu den zerbait. Gaur egungo goran baldin bagaude, bada lan asko egin delako. Eta falta den pauso hori emango badugu, hau da, behingoz bukatuko badugu presoen aferarekin, behingoz konponduko badugu, konpontzeko dagoen hau, jendeari esker izango da. Gai aldatuta talaia feminista sortu dute, estatu feministarantzen egiteko tresna izateko helburu duena. Talaia feminista txosten bat izango da, Euskal Herriaren koiuntura eta trantsizio feminista aztertzeko. Talde bat sortu nahi dute datorren urtean lehen txostenak kaleratzeko. Batetik Euskal Estatu feminista bat lortu nahi dugu eta horretarako borrokatzen ari gara. Bigarrena, badakigu hori prozesu luze baten emaitza izango dela, trantsizio bat egin beharko dela, eta eskatzen diogu prozesu hori feminista izatea, eskatzen diogu prozesu hori emakumeen errealitatea goitik bera aldatzea, eta ulertzen dugu gainera aldaketa hori izango dela Euskal Estatua osatzeko palankatako bat, eta hirugarrena feministak gara. Eta zertarako sortzen dugu tresna bat izateko. Interpelatu nahi dugu estatua borrokatzen edo estatua nahi duela esaten duen horri ikuspegi feminista batetik. Bada ere, interpelatzeko trantsizio feministan ari den edo aritu nahi duen eragile sozial, politiko, sindikalei. Bada ere, halako enplazamentu bat jendarteari egiten dioguna, ez? Baina horrekin batera, gure ustez garrantzitsuena da ekarpen bat izatea. Ulertzen dugulako Euskal Herriak bizi duen momentu honetan, mundu mailan eta hainbeste aldaketa eta hainbeste ezin egon sortzen dituen momentua den, sentitu garelako guk ere pixka bat interpelatuta feminismoak ze azterketa egiten duen, ze gogoeta egiten duen, Euskal Herria nola ikusten duen galderan, ez? Eta galdera horreri erantzun kolektibo bat eman nahi diogu.
Eta nazioartean Peruko presidente Dina Boluartek iragarri du Pedro Angulo lehen ministroak kargugabetu duela. Herrialde horrek bizi duen krisi politikoaren ondorioz, 25 lagun hil dira azken egunetan, hauteskundeak aurreratzeko eta Pedro Castillo buruzagioiaren askatasuna aldarrikatzeko antolatutako protesta ekitaldietan. Edozein kasutan, hautatu bezain Laster lehenengo impeachment prozesua martxan jarri zuten, eta horrek adierazten duena da, hasiera-hasieratik estatu kolpe bat emateko borondatea zegoela. Eta estatu kolpe hori, eta Castilloren kontrako jazarpen horren atzetik dagoena da, mezu bat bidaltzea Peruko gehiengo pobre eta indigenari. Esatea nolabait ere da, etzaitezte saiatu beste behin ere, presidentetzara iristen. Ze Castillok ez zuen munduko beste zer egin boterean. Baina badirudi, indigena bat, edo nekazalgunetako maisu batek presidentetza hartzea, Limako elite politiko eta ekonomikoentzat jasangaitza zala. Eta gurera itzuliko gara kirolanen eskutik, izan ere Gasteizko erdi maratoiaren 44. edizioa ospatu dute asteburu honetan, igande honetan zuzen ere, eta bertan egin du jarraipena Gasteizko lantaldeak. Eta kirolei buruz ari garela, Arabako bola jokoa sakonean ezagutuko dugu jarraian. Kirol honek ez du zerikusirik ezagutzen dugun bola jokoarekin, liburuen arabera 15. mendean arabarrak hasi ziren joko hau praktikatzen, eta denborak aurrera egin ala lurralde osotik zabaldu zen. Gaur egun, Laura Onraita adierazi duenez, Arabako tradizioa eta kultura indartzen duen kirol bat da. Arabako bolatoki gehienak eliza udaletzean edo herriko tabernaren ondoan kokatzen ziren. Izan ere, kokagune estrategikoa zen jendea erakartzeko eta kirola bultzatzeko. 18. mendera arte etzen lurraldean finkatu, eta 19. eta 20. mendeetan lurralde osoan zehar zabaldu zen. Gaur egun 650 parte hartzaile daude, gehienak Arabako lautadako herrikoak. Federazioak kirola indartzea eta bultzatzea du helburu nagusi, zehazki gazteen artean. Historiaren arabera esaten dute 15. mendealdean ja jolasten zen, baina gehienetan jolastu denean izan da 19. eta 20. mendealdean, ja finkatu zen gehiago herri guztietan. Estatu Batuetako boloak ez dauka zerikusirik, hemen bakarrik bola txiki bat, 2,5 kiloen arteko pisua dauka, eta 4 bolo besterik ez daude. Eta normalean kokatzen zara ohol batean, eta bota behar duzu bola 20 metroko luzaera daukan
ohol baten gainetik, hasieratik bukaeraraino joan behar da ohol horren gainetik, eta bota behar du hor azkenean kokatuta dagoen boloa. Eta horrekin bota dezakezu beste boloak, eta bolarekin aurrera doan bitartean ere bai. Ezkerraldean daude bi bolo kokatuta eta eskuinaldean badago beste bat. Orduan, bolo bakoitza dauka bere izena, eta lehenengo bota behar duzuna da, oholaren bukaeran dagoen bolo hori. Pizkat, besteak baino pizkat lodiagoa da. Eta, bueno, bolo hori kanton deitzen da, eta hori da garrantzitsuena. Hori botatzen ez baduzu, besteak ez dute zertarako balio. Badaude txapelketa batzutan 6 bolo botatzen dituena, jokalari bakoitza 6 bolo botatzen dituena, gero badaude beste batzuk 3 bolo, besterik ez dira botatzen, eta hori txapelketaren arabera. Gero txapelketa batzuetan 6 pertsonak botatzen dituzte, beste txapelketa batzuetan 5 pertsona, beste bat adibidez emakumeen txapelketetan 3 emakume dira parte hartzen dituztenak, eta umeen edo gazteen txapelketetan 2 gazte parte hartzen dute. Aintzinean, 1000 pertsona inguru bazkideak ziren, baina orain adibidez aurten, 2022an, 633 bazkide gara, eta bai batezera lautadan. Adibidez, mendialdean oso bolatoki gutxi aurkitzen dituzu, lehen bat zeuden gehiago, baina orain batez ere lautadan. Gasteizen adibidez badaude bolatokiak, baina taldeak bereziki ez daude. Osea, bai, gehienetan jolasten ditugunok gara herri batekoak. 12 urte bete arte ezin duzu jolastu. Orduan, edo zure senideren bat jolasten du, edo zaila da jendea erakartzea. Eta Araotzen neska eskola zaharra berritu dute eta 4 apartamentu turistiko, taberna eta jatetzea egokitu dituzte. Instalazioak altzariz jantzi dituzte eta etxitresnaz hornituta daude. Orkatzategiren magalean, Oñatiko Arautza auzoan, naturzale guztiei ongi etorria egingo dio. Eta sakonean ezagutuko dugu hori, jarraian gara bueltan eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan izango dugu Mikel Arruabarrena, EAJaren legebiltzarkidea, orain arte. Gaurkoan Oñatira etorri gara Orkatzategi mendiaren magalean dagoen Araotz auzora. Izan ere, nesken eskola zaharra Araotzeko ostatu bilakatu dute. Auzotarrek hasizia hausnarketa prozesu baten bitartez, izan behar ikustezan, azkenengo 50 urtetan, bertako biztanleriaren beherakada nabarmen bat zegoela, eta horri buelta eman guran, hasizien hausnartzen, zer egin zeiken auzuak, purtsu bat berriro bizi berritzeko. Momentu hartan ikusi izan aukera bat, lehengo nesken eskola zaharra zan eraikina, oin gauzen eraikin hau, erabileran hitzeko ostatu bat sortzeko bertan, ez? Zertarako helburu ezberdinak tarteko. Alde batetik aipatu duguna, ez? Auzua bizi berritzeko, balkartzeko puntu bezala baita eurak izateko, bertan jarduera ekonomiko bat sortuaz, lana sortzia, ezta? Eta gero kanpotik, beste leku batzutatik zetorren jendiari, harrera bat egiteko, ez? Edo auzoko ate bat zabaltzeko. Hausnarketa horren ondorioz, udalian aurkeztu zen proiektua edo planteamentua, eta udalan aldetik zela ez, helburuak egin guztiz bat iken dago, ez? Udalak badauko beste laguntzaildo batzuk, landa inguruetara bideratutakoak, hau proiektu berezi bat zen, eta alaxe bideratu da, ezta. Bat egin geben, eta hasi ginen horri apurtxo bat forma muten, ez zela bideratu, proiektua bera, ekonomikoki, eta hitzarmen bat egin zen. Hor jasotzen zen proiektua gauzatuko zela elkarlanian, horrelaxe bideratu da. Orduan, diru-laguntzak kanpotik jaso dianetatik kanpo geratuko zen beste guztia, auzuak eta udalak erdibana egin dago. Dauko jatetxea, taberna eta jatetxea, eta jatetxean emoten dugu edanetatik. Auzotar bat dauko hortu ekologikoa eta berak ekartzen duztu. Orduan, dependeta zer ekartzen duzten, horrekin itzen dolan. Eta gero gure asmoa zen, itxia betiko merenderua, bai.
tripak kexak, txarrianka, bustana saltzan, eta holako gauzatxoak. Gero bebai hori plato kombinauak, bokadilloak, eta gero sartzen du vegetarianoa eta veganoa beti aukeran. Beti aukeran. Makrobiotikoa demanda. Asten gare asteazkenetan, domekar arte, eta gure sukaldia dau zabalik, goizeko 10:00 gabeko 10:00 arte. Dauko 3 apartamento alokatzeko. Osea, lautaz. Ezetuz lau die, baina baten gu bizi gare. Eta gero dauko alokatzeko 3. Behekua aitzulo, da 4 pertsonan dako. Osea, dauko logela bat bere komunakin, eta gero sofa kama bat baitza. Eta gero dauko ugaztei, niretako politxena, bikote baten dako super politxa, eta gero dauko handarto. Dala 5 pertsonan dako. Daka bilogela eta sofakama. Eta oso politxak. Araotzeko ostatua kokatzen da zehazki Araotz auzoan muinian, ez? Eta Araotz kokatziagatik, ongo litzateke Oñati eta Arantzazura bidian, ez da? Bidia bera oso esanguratsua da, nik usteot horre berak emuten dauen bizipenak eta paisaiak ikusgarrixa diala, ez da? Tartian behar ikutzeko kobak hor ditugu. Eta, aurkatzatekiko magalian dago, ez da? Horre guztixak, emuten dozku aukera paregabiak, ibilaldiak egiteko, harrikutzeko kobak egiteko, edo, gero Oñatik, ez, bestali ditun beste zerbitzu edo aukeraz gozatzeko. Gure asmoa da familixan dako, mendixa guztetan jakon jentia, natura, eta holako perfilan gabitz begira. Ez, porque guk ez dugu admiten ez jairik, ez festarik, ez holako gauzarik ez. Da entorno lasaixa. Eta gure dugu hori, eskaintza da, lasai egotia, eta naturakin disfrutetia. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari ate erekiko diogu, tarretarako gaurkoan gurekin daukagu Mikel Arruabarrena, Aiotaren legebiltzarkidea, eguerdion. Eguerdion. Ongetorri Amaika telebistara. Donostiako ospitaleko esiko kargua betzeek zerezana ematen jarraitzen dute. Zergaitik uste duzu ekarri duela inzoka luzea? Azken denboretan nahiko bolo-bolo dabiz Osakidetzan inguruko kontuak, ezta? Mediotan da presentzia handia daukate, bai Donostialdeko osiarekin zerikusia daukatenak, baita ere Basurtoko kardiologia zerbitzuarekin zerikusia daukatenak, eta egin batean, ia esango nuke gauza naturala dela, ez da, Osakidetzan 31.000 pertsonek lan egiten dute egunero, erkideko biztanle guztiak hartatzen ditu Osakidetzak, eta beraz, egin batean lan gatazkak egotea, eta horrelako gauzak gertatzea, ia esango nuke naturala izango litzakela, ez da. Donostialdeko kasuan, osian bi zuzendari kargu gabetu dituzte, bi zuzendariak nolabait esateko, nahiz eta medikuak diren, kargu politikoak dira, edo, esan digun Osakidetzak eta Osasun Sailak jarritako pertsonak ziren, eta beraz, Gotzone Sagardoiz sailburuak azaldu duen bezala, ematen du Osakidetzak mantentzen zituen ildo nagusiekin bat esatoztela, eta horrek nolabaiteko arrabotsa sortu du, ondoren bertako mediko batzuek plazaratu dituztelako hainbat gauza. Atzo Osakidetzako zuzendaria egon zen Donostin, goiz guztiko bilera bat izan zen, eta uste dut urtarrilean ere deitua dagoela bilera berri bat, beraz lehendakariak aipatu zuen bezala, elkarrizketa bidea abian da, zabalik dago, eta hurrengo asteetan ikusiko dugu, segurazki nola lasaitzen diren apuraturak. Aipatu duzu atzokoan Gotzone Sagardoiz Osasun Sailburuak emandako azalpen horiek Eusko Legebiltzarrean, baina oposizioak ez ditu asetu azalpen horiek, esaten dute ez direla nahikoak, zein iritzi duzu honekiko? Azalpenak nik entzun ditut, eta, de hecho, nik eman dudan azalpen hau berau izan zen, Gotzone Sagardoik Legebiltzarrean eman zituenak. Gotzone ia sailburu moduan, osasun sailburu moduan,
Astean, ia esango nuke birritan dagoela legebiltzarrean, bai batzordeetan, bai prentsa horrak emoten, bai gobernu kontseiluaren ostean ematen den prentsa oharrean, bai plenotan, en fin, konstantemente dabil azalpenak emoten, egunero esango nuke. Hortik aurrera, ulertzen dut oposizioaren papela ere hori dela, ez da apur bat kontrola egin, eta gobernua desgastatu bide batez, ez da? Dena den, badadioenik Donostialdeko esitik haratago doan zerbait dela, gertatutakoa, horregatik arrabotsain handia izan dela, osasun saila, osasun publikoa desegiten ari dela. Hori ze egosten diote sistematikoki, bai sindikatuek eta oposizioko taldeek? Bai, bi kritika egoten dira normalean, ez da bata da murrizketena eta bestea da privatizazioena. Eta ez dira zuzenak gure ustetan, Murrizketari dagokionez, 10 urtetatik ona, urtero egin du gora Osakidetzaren aurrekontuak. De hecho, urtero eskintzen diogu Osakidetzari diru kopuru errekor bat. Konparazio bat egitaldera, ondela 10 urte, 3,2 milioi euroko aurrekontua zaukan Osakidetzak eta datorren urtean aurrekontu ere begira 4,6koa ikusten dugu. Hau da, 3,2tik 4,6 milioietara. Inflazioa baino arago igo da, gehitu zaio Osakidetzari aurrekontua urterik urte. Beraz, murrizketarik ez dago, hori datu objektiboa da. Eta bigarrena, privatizazioan inguruan ez digute probarik emoten. Ez dakit nik bai gogoratzen dut, pasadan legegintzaldian, behin Podemosek bendin makina baten kasua ekarri zuela, agian jantoki batena, baina dinot kudeaketa publikoa da, kudeaketa publikoa jarraituko du izaten, ez dugu beste erkidego batzutan bezala hitzarmenik egiten adibidez ospitaleen kudeaketa publiko-pribatu izateko, gurean dena da publikoa, eta hori da Jaurlaritzak agertu duen asmoa, etorkizunean publikotik joateko, kudeaketa publikotik joateko. Baina esaterako lehen arretaren egoera ez da okertu azken urteotan? Bai, dudabarik. Covid-a ere pasatu dugu. Gaur, 2000 langile daude etxean, bajan, ez? Dinot, zailtasunak badakigu ere, pediatria eta familia medikuak ere merkatuan gutxi daudela, ez? Baina hori ez da bakarrik gure erkidegoko arazo bat, estatu guztian gertatzen da eta Europako herri askotan ere gertatzen da, eta horri nik uste dut Europa mailatik eta baita ere gure eskumenen aldetik saiatu behar garela erantzun bat emoten, ez da, Euskal gizartea gero eta nagusiagoa da, adinaren aldetik, gero eta zaharragoa gara, eta hori arrakasta bat da, baina kudeatzen jakin behar den arrakasta bada, ez da, baliabideak bai eta baita ere behar ditugu profesionalak eduki. Urtero, espezialitate kopurua Ministerio de Sanidadek finkatzen dau. Espainiako gobernuak finkatzen dau, urtero zenbat mediku espezializatu aldiren. Eta prospekzioa urteetako proiektzio hori txarto egiten bada, 10-20 urteko proiektzio hori txarto egiten bada, eta behar baino ikasle gutxiago baditugu, adibidez pediatrian edo adibidez mediku familietan, zer gertatzen da? Gero 15 urtetan, 20 urtetan gabezia dagoela, ez da? Apurat hori gertatzen zaio gure osasun publikoari. Baina badinot faktore asko daude, ez da hori bakarrik, baina hori da nagusietako bat. Baita ere, sakondu behar dugu eta hor gizartean ere, gizarte guztiak dauka erantzunkizun bat, ez? Pediatria eta familia medikuak apurua prestigiatzen, ez? Ez daikun pentsatu bakarrik umei mokoak kentzeko dagozala, baizik eta oso beharrezkoa diren espezialitateak dira eta prestigiatu egin behar ditugu, bai lan baldintzena aldetik, Jaurlaritzak publiko egin du lan baldintzak hobetu egin zaizkiela, soldataren aldetik, eta baita ere gizartearen prestigioaren aldetik hor ere denon artean saiatu behar gara, arazo hau ez da bakarrik gurea. Bien bitartean dena den sindikatuak protestara itzuliko dira, ostegun honetarako deitu dituzte protestak, eta esan dute agian Gabonen ostean ere kaleak hartuko dituztela berriro ere, osasun sistema publikoaren alde egiteko. Diotenez gainera sindikatuek eta agintariek osatzen duten mahai sektorial horrek fruituak ez dituelako eman azken hilabeteotan. Bai, nik uste dut gobernuaren lana dela elkarrizketa zintzoa eta kontinu eukitea bai sindikatuekin eta bai oro har langileekin. Hortik aurrera
antolakuntzari dagokionez, nik uste dut hor Jaurlaritzak baduela eskumen zuzen bat baliabideak antolatzeko eta finkatzeko zentro erreferentea zein izan behar duen, azken finean, nahiz eta baliabide kopurua oso altua den, gure aurrekontu osoaren eren bat Osakidetzara bideratzen dugu, nahiz eta baliabideak altuak diren, nik uste hor Jaurlaritzak erantzunkizun zuzena dauka eta baliabideak kudeatu egin behar ditu eta antolakuntza bat ezarri egin behar du hildoak, irizpide nagusiak finkatuz. Hortik aurrera, sindikatuek ere bere papela egiten dute eta errespetagarria da, noski. Aurrekontuak aipatu dituzula datorren astean, onartuko dira datorren urtekoak. Azkenean ez da lortu oposizioaren babesik, zer gertatu da? Aurrekontuen negoziaketan nik esango nuke oso testu inguruko kontua dela, ezta? Beti oso kontutan eduki behar da, alderdi bakoitzak ze behar dituen. Azkenengo 5 urteetan Jaurlaritzak adostu ditu lehenengo PPrekin, ondoren Podemosekin eta pasaden urtean Bildurekin. Beraz nik uste dut, adosteko gogoa eta jarrera eduki duela Jaurlaritzak. Hortik aurrera, hauteskundeak datoz, maiatzean hauteskunde udal eta foru hauteskundeak ditugu, urte bukaeran segurazki Espainikoak egongo dira, beraz, agian testu ingurua esen errezena adostasunak edukitzeko. Nik Azpiazu entzun dut, Ogasun sailburua entzun dut esanez jarrera onarekin azaldu dela Jaurlaritza, diru kopuru desiente handiak jarri dituela negoziaketan aurrera egiteko, baina, badinot, testu inguru kontu ere bada. Egoera sozial eta ekonomikoari aurre egiteko moduko aurrekontuak dira? Nik uste baietz, 6% hasiko dira. Indarra jartzen da Osakidetzan, indarra jartzen da garapen ekonomikoan, hezkuntzan ere. Nik uste du baiet 10 eurotatik 8 politika sozialetara bideratzen da, oso aurrekontu nik esango nuke sozialak ditugula, eta bide horretan sakondu bestarik ez du egiten. Epatu bezala ez, aurrekontu proiektua etzen nahi handia iaz, eta hala ere oposizioaren jarrera oso bestelakoa izan zen, ez? Bai, hori, testu inguruak asko azaltzen du, ez? Testu ingurua da, hemen klabea. Aurrekontuak oso lege politikoak dira, urte bukaeran eztabaidatzen dira, eta zifretatik aratago, ez dakit, argazki bat eskaintzen du, ez? Zeozeren isla momentu honetan agian gobernua EH Bilduren ondoan, edo gobernua Podemosen ondoan, edo PPren ondoan egote argazki berean, agian 3 alderdi hauentzako esen guztiz egokia, ez da? Besteak beste eskatzen zuten oposizioatik zerga reformari heltzea. Aurrekontuen testu ingurua da, testu inguru egokia hori lantzeko? Eskumena juntena da, lurralde historiko bakoitzarena da. Zergak ez ditu Jaurlaritzak edo Eusko Legebiltzarrak antolatzen edo esartzen. Bai egiten du koordinazio lan bat, harmonizazioa deitzen zaiona, zergak lurralde historiko diferenteetan oso diferenteak izan ez daitezen, eta gure arteko kompetentzia, ez dakit nola esan, insanoa ero ez bultzatzeko, baina eskumena lurralde historikoena da, eta bai, datorren urtean, eztabaida hori mahai gainean egongo da, lehendakariak ere esan du, azterketa bat egin beharko da, orain dela 2 urte ezarri zen zerga sistemarena, eta guztiz naturala iruditzen zait, alderdi bakoitzak bere tesietara ekartzea eztabaida, baina badinot, ebaluatu egingo da, hurrengo urteko hasieran, eta hortik aurrera ezarriko dira, guk gura ditugun, onak iruditzen zaizkigun zergak, beti kontutan izan da, helburua zein den. Helburua da, guk ditugun aurrekontu sozialei aurri egin, eta bai osasunean, bai hezkuntzan, nahikotasuna eduki, nahikotasun finantzieroa eduki. Hori da helburua. Gaiz aldatuta, hezkuntza legearen zirriborroak ere arrabotsa sortu du azken hilabeteotan. Kontrakotasun ugari sortu dira eta baita greba egunak izan dira tartean, zer deritzozu? Begira, nik hezkuntza legea oso hurbiletik jarraitu izan dut, legebiltzarrean urte terdi daramagulako hori lantzen, ezta, ponentzia bat sortu zen, eta hortik 100 pertsona, literalki, 100 pertsona pasa ziren, gero
oinarrien adostasun bat eduki genuen, EAJ, PSE, Podemos eta Bilduk sinatu zuten, eta hori oinarri hartuta, orain gobernuak hartu duen enkargua da, lege bat aurkeztea legebiltzarrari. Oraindik ez du egin bukatzen dabil, lege hori bukatzen dabil, 2-3 hilabetetan aurkeztuko dugu legebiltzarrari, eta horregatik Bildarratz sailburuak, hezkuntza sailburuak sorpresa sartu zuen greba, sindikatuen greba, eta izendatu zuen greba preventibo bezala, ezta? Eta sorpresa niri normala iruditzen zait, oraindik ez daukagu testurik, eta nik uste oraindik ez dela momentua grebak egiteko. Itxaron deigun apurtxo bat gobernuak testua aurkeztu, eta behin artikuluak mahai gainean ditugula, bakoitzak eukingo du bere posizionamentua. Guk saietuko gara, kasu honetan EH Bildu eta Podemos akordioaren barruan edukitzen, izan be, nik uste dut orokorrean, batez ere EH Bildurekin, eredua konpartitu egiten dugula. Dena den egiten den kritika da zirriborroaren gainekoa, ez da? Ez daten dutelako hezkuntza itunean adostutako hori ez dela guztiz islatzen, lausotu dela nolabait bertan itunean adostutako hori zirriborroan, eta horrek kezka sortu du, ez da ulergarria hori? Bai, ulergarria da, noski. Kontua da, oraindik ez dagoela aurkeztuta, oraindik sindikatuak haiek jarri duten alegazioak ez daude erantzun da, hau da, oraindik denbora dauka gobernuak, epean dago gobernua, eskakizun horiek legean zirriborro horretan sartzeko, eta horregatik zioen hezkuntza sailburuak greba preventibo bat dela itxaron deigun, gobernuak eskakizun horiek oraindik ere testuan barne bildu aldituelako. Hezkuntza legeaz gain dena den, hezkuntza arautzeko beste hainbat kontu dekretu bidez ere egiten ari dira, eta hezkuntza eragileek hori ere kritikatu dute. Zergaitik hartu da bide hori ere? Nik legintzaldi honetan ikuste dut gobernua hezkuntza eremuan batez ere, ez dakit prozesu luzeago eta partizipatiboagorik dagoan munduan, baina ordu asko eskaini zaizkio elkarrizketari, oposizioarekin elkarrizketari, eta adostasunak ere lortzen ari gara, nahi dugulako hezkuntza eredu konpartitu bat oposizioarekin, eta beraz, nik uste lortuko dugula, lortuko dugu adostasun bat, konpartitzen dugulako eredua, ez da, oain erronka handia daukagu, etorkinak ere gurean gero eta porzentai altuagoan daukagu, eta nahi dugu eskola inklusibo bat, anitza, eta baliabidez ondo hornituta. Nik uste dut hori konpartituta ez dugula arazorik edukiko datorren urteari begira lege bat adosteko, seguru nago. Hasieran dena den aurreikusitako epe horiek nola daude? Hori 2-3 hilabetetan gobernuak legea aurkeztuko du legebiltzarrean, eta hortik aurrera, eztabaida izango da apur bat, taldeek gura duten bezala, hor batzordean eztabaidatuko da, artikuluz artikulu, hor beharrezkoa izango da alderdien arteko elkarlan estua, jadanik badagoena, hori uztartu egingo da, gure aldetik ere uztartu egingo dugu, eta espero dugun konsensus ataratzea legea. Oso lege importante izango da. Beste lege bati buruz ere galdetuko dizugu, hori da Euskal Kirol legea, hau batez onartu dena Eusko Legebiltzarrean, zer ekarriko du honek? Oso lege teknikoa da, aldaketa oso aldaketa teknikoa da, nazioartean dopinaren kasuan asko aldatzen dira, denbora gutxiro aldatzen dira, mugak eta bar, eta hori gurera ekarri behar genuen, hori eguneratu egin dugu, eta beraz, adostasunarekin atara dugu, bai. Bestalde, EAJak entzunez eraiki dinamikari amaiera eman berri dio, etorkizunari begirako 10 konpromiso hartu ditu gainera alderdiak, zeintzuk izango dira lehentasun horiek? Bai, atzo egon ginen, Euskalduna Jauregian, representazio nahiko zabal bat egon zen alderdiarena eta bai gizartearena bai. Nik uste dut EAJak 127 urte ditu, alderdi nagusitxoa da, ezta? Eta nik uste dut, iraganean doai bat auki dugula, eta da, gizartea irakurtzen jagin izan dugula, ezta? Eta kalea entzuten. Eta nik uste esfortzu hori egunero egin behar dela, gauzak harin aldatzen direlako baita kalean ere, eta alderdiak esfortzu hori egin du, herri-zerri, nik ere parte hartu du, militante soil moduan, jendearekin elkarrizketatu, eta galdera bat egin, batzutan zaila dena, nola ikusten duzu Eusko Alderdi Jeltzalea, ez da? Eta hor erantzunak bakoitzak bereak eman du, eta hortik eratorrita,
10 neurri, denak ez dakizkite buruz, baina bai, demokrazia alderdia gizarteari zabaldu, demokrazia mantendu eta zaindu gure herrian, eta apur bat, batzuk agenda 2030 agendan datozenak, ez da, etorkinei begira, aldaketa klimatikoari begira, berdintasun gizon eta emakumeen arteko berdintasunari begira, hor utzi ditugu azkenean, gure inguruan dabiltzaten pertsonek gomendatu edo eskatu digutena, ez da? Azaldozunez, prozesu honetan zehar entzun duzu ez, herritarrek esan beharrekoa, herritarren iritzia, zenolako iritzia dute aiotaren gainean? Orokorrean esango nuke ona, bai eskatzen digute, humiltasunez aritzeko, eta horretan saiatzen gara. Eskatu digute ere metaforikoki korbata gutxiago eta kamiseta gehiago, eta hori ez da bakarrik jaskera kontua, ez da jarrera kontua. Eta humiltasun horretatik, entzun ditugu esan digutenak, eta esan digute bentan sinesteko, ez da? Mezuak igorri eta igortzen ditugun mezuak barneratzeko eta sinesteko. Eta, nik uste oso ondo batera da, beti dago ondo entzutea, ez? Batez diferentea den jentea. Alor politiko zari garela ere Iñigo Urkullu lehendakariak hamarkada bat bete du bakargua lehendabiziko sartu zuenetik, nolakoa izan da hamarkada hau? Beraz izan, 2008ko krisiaren ostean, oso epoka konbulso baten, gero COVID etorri izan, eta azken hilabeteotan Ukrainiako inbazioa bizi izan dugu, eta horrekin energiaren kostuaren igoera eta inflazio bortitza. Bere filosofia eta askotan errepikatzen du, eta Jaurlaritzarena ere baden filosofia da auzolanean aritzea, adostasunak bilatzea, lehen komentatu dizut aurrekontuetan hiru alderdi nagusiekin eduki dugula adostasuna, azkenengo 5 urteetan, eta orokorrean, nik uste identifikarriak direla 10 urte hauetan, nik esango nuke kudeaketa ona eta seriotasuna, ez da, auzolan horren barnean. Eguneko beste albiste bat ere aipatu behar dugu, Madriletik datorrena, hori izan da Auzitegi Konstituzionalak zigor kodearen erreformaren tramitazioa geldiarazi duela. Zer gelditu da agerian honen ondotik? Agerian gelditu da PP-ren aldarrikapen politikoak edo aldarrikapen politikoi men egin diela Auzitegi Konstituzionaleko kideak, edo behintzat kide kontserbadoreak, eta guretzako hau gauza guztiz onartezina da. Ezin dugu onartu epaitegitatik politika egitea gainera alderdi baten eskakizunei men eginda, hain modu evidentean, ezta? Eta gainera harrigarria da, ze normalean Auzitegi Konstituzionalak hilabeteak eta urteak hartzen ditu bere ebazpenak egiteko, eta kasu honetan apenas egun batzutan erantzun egin dute eta nola gainera, ezta? Gu, ez dakit, saiatu behar gara presioa egiten, izan ere honek min handia egiten dio politikari, eta min handia egiten dio justiziari eta baita demokraziari ere. Izan ere, botere banaketa demokraziaren oinarrian dago, eta saiatu behar gara politika egiten, ze politikaren alternatiba da, ez politika autoritarismoa, beraz, saiatu gaitezen prestigiatzen bai politika eta bai justizia, eta hori hasteko egiten da Auzitegi Gorenean PPek eta PSOek dituzten bokalak edo kideak berriztatu. Orain dela berriztatuz, orain dela 3 urte iraungi zen haien epea, haien agintaldi epea, eta beraz guztiz onartezina da, eta oso min handia egiten dio demokraziari egoera hontan mantentzeak. Sorpresa sartu duzu, gertatutakoa, edo aurreikusi zitekeen zerbait da, Espainiar estatutik? Oso gauza bortitza izan da. Aurretik ere, bizi izan genuen Euskadin, salbuespen egoera asko egon dira, eta bat izan zen Atutxa Legebiltzarreko presidente zenean, eta mai guztia, auzipetu zituen Auzitegi honek, eta orduan gutxi gora bera ezagutzen dugu, zer diren salbuespen egoerak, hori baino gehiago egon dira urte hauetan, eta beraz, harriduraz, agian bai oso harin eman delako, egun gutxitan ebatzi duelako,
eta gainera aurrekari bat ere sartzen duelako. Aurrerantzean edozein parlamentarik senatu edo kongresuan edo edozein parlamentutan martxan dagoen aldaketa legislatibo bat gelditu aldu, epaitegin bitartez, eta horrek aurrekari oso arriskutsua ekartzen digu. Madrilen bertan ere, eskumenen transferentziai buruz ere galdetuko dizugu, zein puntutan dira, izan ere gutxi falta da ez, legealdi hau bukatzeko, 20-30 eskuduntza bitartean gelditzen dira, nola ikusten duzu egoera? Bueno, hurbilen dagoena da trenbidesaren kompetentzia gurera ekartzea. Eta hona izango litzake, gainontzeko garraio sistemarekin bat egiteko, eta hor sistemak lotzeko, ez da, Renferenak, Euskotren, tranbia, metroarekin, ez da. Bazegoen, eta orain dirudi, teknikoki, trabatxo batzuk daudela, baina, nik konfiantza daukat legintzaldia, Espainiko legintzaldia bukatu horretik, hemen edukiko ditugula. Lehendakariak bitariko batzorde bat eskatu du, kompetentzia hauek alik eta arinen ekartzeko, baina, guk jarraituko dugu, batzutan ritmoa gura baino geldoagoa da, baina, jarraituko dugu, oso insistente gara, eta horretan jarraituko dugu, lortu arte. Mikel Arruabarrena EAJaren legebiltzarkidea, ezkerrik asko, gaurkoan, Ameka Telebistara gerturatzeagatik. Zeuri. Hurrengora arte. Berdin. Eta tarte baten ostean itzuriko gara, egunero bezala solasaldiari egiteko gaurkoan gurean izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, orain arte. Kaixo, Iker naiz, STR taldekoa. Galdu ez baduzu gure single berria gabiz aurkezten, eta gonbidatzen zaituztet bizi musika saioa ikustera Ameka Telebistan, bertan ikusi ahal izango zuen gure bideoklipa. Eta besterik gabe, espero dut zuen gustokoa izatea. Aio. Mina urdinegi irentxiz pasa izan ditu egunak zuetzaudenetik enaizoitu faltan zaitut ahulez jantzen nauterriz dena hortizegi denbora galtze utxonetan ezkatu naiz jaberdintzak ezkabarik biluzten hasita naiz zertarako pauso bat atzera denen ahotan zazpetizu zugabetzegola zer aukeran sekula enukela zer lortu zertarako pauso bat atzera sekula enukela zer lortu Zatzean ez da euriak guztien nire Ta nola aukeratu ez banitu neukerak Iesi ibiltzeko ustu behar duzu irtera Egin zenuen baina nik hemen jarraitzen dut Aztu orain arte entzun duzuna zean Zein ez antzatu nahi duzuna una rotasuna Gaita biltza galdu ez baduzu zure nortasuna Denek esaten zidaten da mutuko nintzela maitatzearen Ta orain ez dut besterik egiten Ni ez izateak izorratuko ninduke Aztu orain arte entzun duzuna zehala Zein ez antzatu nahi duzuna
Kaixo, bintzana izan izekue, eta hau da Metal, gure lehenengo bideoklipe. Juntxa eta deun CD berrikue, zuloan. Egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugun Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta Carmelo Aranda ere gurekin, eguerdion. Eguerdion, bai. Lehenik eta behin Madrilera begira jarriko gara, badakizuelako eguneko lerroburu nagusienetako bate delako, atzo gauean horrekaririk gabeko egoera bate gertatu zelako, hain zuzen ere, zigor kodearen erreformaren tramitazioa geldiarazi duela Auzitegi Konstituzionalak, hain zuzen, bagortetako eztabaida parlamentario hori bertan behera utzita. Inigo Aduriz, eldiario.eseko kazetariarekin bate egingo dugu zuzenean, setasunak jakiteko. Kaixo, Inigo? Egunon, Leire, zer moduz. Bueno, lehenik eta behin, eta denok elortzeko moduan, zer da gertatu dena? Bueno, baia aurrekaririk gabe zegoen erabaki bat, ez? Hain zuzen ere konstituzionalak lehen aldiz erabaki du parlamentuan tramitazioan zegoen lege bat aurrera ezin dela atera, ez? Tramitazio hori burutu baino lehen. Hau ez da orain arte inoiz gertatu, Espainiar behintzat, eta hori da atzo ikusi genuena, ez? Hain zuzen ere, hori, auzitegi batek edo konstituzionalak erabaki bat hartzen duela tramitazioan dagoen lege baten inguruan. Hain zuzen ere, momentuz onartu gabe dagoen lege baten inguruan eta tramitazio hori burutzen ari den bitartean, eta horrek esan nahi du
hori tramitazio horrek ere aukera ematen ziola edo zietela kasu konkretu honetan senatuko talde parlamentarioei lege hori edo testu hori aldatu, birmoldatu edo bertan bera usteko, momentu horretan zegoen reforma hau, hain zuzen ere senatuan, hor aldaketak egon lirateke, baina auzitegi konstituzionalak erabaki duena da, bertan bera ustea tramitazioa bukatu baino lehen, edo behintzat alor batzuk kanpoan ustera. Bosketa nola joan zen ikusita ere, ez du joan zela ikusita eta berriro ere agerian gelditu zela konstituzionalaren barruan dagoen zatik eta hori, zin izan da gakoa, emaitzaren gakoa, zerka albidetu du emaitza hau? Albidetu duena izan da, beraien mandatoa gaindituta zuten bi magistratuek bozka eman zutela, ez? Unidas Podemos eta PSOEk helegitea aurkeztu zuten bi magistratu hauek bozkaketa horretatik kanpo ateratzeko, ze azken finean Kongresuan eta Senatuan eztabaidatzen ari den lege hori da hain zuzen ere magistratu hauek beraien mandatua agortuta daukaten magistratu hauek ordezkatzeko eta magistratu hauek erabaki zuten beraiek ahalbidetuta zeudela bozkaketa honetan parte hartzeko eta beraz bi magistratu hauei esker hain zuzen ere beraien etorkizunaren inguruko helegite hori bertan bera ustea beraiek erabaki zuten, ez? Hori da, pixka bat aldrebes ikusten duguna, ez? Edo baita ere magistratu eta legeen inguruan dakitenek arraro ikusten dutena. Gertatutakoa, aipatu duzu aurrekaririk gabekoa, arrabotsandia sortu duena eta soka luzea ekarri duena ere, aurrekari arriskutsu bat ezartzen duena baita ere, hemendik aurrera zer gertatuko da, zenolako irakurketa egiten duzu, Iñigo? Nik uste eta arriskutsua zera gertatu daitekeena, atzo ikusi genuen, bere mandatua agortuta daukan auzitegi batek, herriaren borondatea ordezkatzen duen parlamentu baten tramitazioan ez bakarrik sartu daitekela, baizik eta bertan bera utzi dezakeela, ez? Hain zuzen ere, jendearen ordezkapena dagoen toki batean, parlamentuan, auzitegi batek erabaki dezake lege bat tramitazioa ez burutzea, ez? Ez da egia normalean konstituzionalak lege bat onartuta dagoenean bere iritzia eman dezakela lege hori konstituzionala den edo ez, baina atzo gertatutakoak erakusten digu momentu honetan ere auzitegi horrek ere esku sartu dezakela tramitazioan dagoen lege baten inguruan, ez? Eta herriaren ordezkaritza dagoen toki horretan tramitatzen ari den lege baten inguruan, ez? Eta hori da, nik uste dut, garrantzitsuena eta beldurgarriena. Politikoki ez dakit hemendik aurrera pausorik emango den, onartuko den konstituzio auzitegiak esandakoa, zer gertatuko da? Badirudi bi alde daudela, ez? Unidas Podemosek eta koalizio gobernuaren bazkide askok uste dute atzo erabakitakoak ez duela bertan bera utzi behar kasu honetan senatuan tramitazioan dagoen lege hori, beraz desobedientzarantz jotzeko eskatu dute, baina bai Sánchez presidenteak eta baita Kongresuko eta Senatuko presidentek argi utzi dute bere gainartuko dutela konstituzionalak hartutako erabaki hau, eta ez dutela ezer egingo legez kanpo, ez, edo behintzat konstituzionalak ezarritako irizpide horren aparte, ez. Egia da baita ere, Sánchez presidenteak gaur goizean esan duela,
bere eskuan dagoen edozer egingo duela, bai konstituzionala eta baita botere judizialaren kontseilu nagusia birmoldatzeko eta kadukatuta dagoen mandatu hori berrezartzeko, baina gauza bere esku zer daukan, ez? Eta nik uste dut momentu honetan esku daukan aukera bakarra dela konstituzionalaren eta botere judizialaren inguruko legeak aldatzea parlamentuan eta bide, ez dakit, ez baldin bada urgentziazko bide hori, horrek denbora luze bat eraman dezake, ez, agian urtebeteko denbora, ez. Bauxe egoera, beraz, Inigo Aduriz, eldiario.eko kazetaria, eskerrik asko benetan gaurkoan gurean izategatik azalpen guzti hauek ematen. Eskerrik asko zuei. Bauxe egoera, ezakit sorpresa sartu duzuen, egia esan Espainiar Estatutik etorri eta ez dio Karmelok. Ez bat ere sorpresa ez da izan, aurreko astean ja iragartzeko modukoa zen, ze gertatuko zen zergatik. Estatu Espainiarraren botere egituratan dagoen bilakaera atzeraka doalako, ez da, nahiz da hitz egiten den errazegi gobernu progresista dalako kategoriez, baina estatua berak daraman martza atzerakoa da eta bestea beste euskaldunontzat, katalanentzat adibidez oso kaltegarria, hori ondorioak neurtu beharko ditu. Ze ari da gertatzen? Bueno, labur esateko edo saiatzeko behintzat, esango du batetik, eskuina gaur goizean nahi zuen legitimatu eta justifikatu hori. Da esaten zuen, sofisma bat den gauza bat, legearen gainetik inor eta ezer ez dagoela. Bueno, hau ez da egia, kasu honetan eskandaloa da printzipio hori ateratzea zergatik. Begira, demokrazia batean baldin eta demokrazia bada ez da, legeen iturrian ondago, herri soberautzen. Eta nola artikulatzen den hori demokrazia formal batean, hauteskundeak egiten dira, herritarrek hautatzen dituzte beraien ordezkariak, eta parlamentuetan antolatzen da hori. Eta parlamentuak dira beraz iturri ordezkatua legeetan. Parlamentuek egiten dituzte legeak, eta epaileek lotura badaukate, loteslea da parlamentuaren erabakia epaileentzako. Zer egin dute hemen? Irauli egin dute. Hau da, epaileek geldiarazi egiten dute parlamentu bat, kasu honetan Kongresua eta Senatua Espainian, eta beraiek inposatzen dute lege hori ezin dela egin. Hau da, legeen iturriaren kontra, teoriaz demokrazia mentzat, herritarren subirautza den parlamentuaren kontra altzatzen dira. Hau bai dela, estatu kolpe bat, barne kolpe bada, ez da. Hori gertatu da, klaro. Zergatik gertatu da hau? Nik uste bilustu egiten dela transizioaren estatua deitua, ez da, hau da, frankismotik, aldaketa egin ordez, transizio bat antolatu zen, eta frankismoaren botere ilun eta oso indartsuak mantendu dira hor. Epaileak bestea beste batez ere goi mailako tribunal hauetan. Ez da, orduan, klaro, egin zen gauza nahiko originala, tribunal konstituzionala. Teoriaz, legitimazio teorikoa zen, demokraziaren bermea izan behar zela tribunal hori. Auzitegi konstituzionala. Ze gertatu zen, berehala ikusi zen, zela demokraziaren berme, baizik eta estatuaren berme. Hau da, transizioaren estatuaren berme. Da baliatu izan dira, PSOEk ez dauka orain protestatzeko eskubide hondirik. Ze bai PSOE eta bai PP, gobernuan egon direnean, batez ere biak edota biak bat eginda, baliatu izan dira, auzitegi konstituzionalaz, eskubideak mosteko eta baldintzatzeko erabat Katalunian edo Euskal Herrian kasurako, ez da? Orduan, bihurtu zen transizioaren estatu horren berme. Eta orain, ze gertatu zaio PSOEri, bera gobernuan dagola, konstituzionalak eman du beste atzera pausu bat, da bihurtu da alderdi baten eta klase sozial baten, hau da, eskuin, eta eskuin muturraren berme bihurtu da. Claro, orain PSOE kexatu egiten da. Ze gertatzen zen Kataluniaren kontra erabiltzen zuen, edo Euskal Herrian gure hizkuntzaren kontra erabiltzen zuenean konstituzionala. Hor dago bilakaera bat, bilakaera estatua berak egiten duena. Hortik ze ondorio, bueno, gero beste puntu batean agian aztertuko dugu guretzako ondorioak, oso larria dira.
Maialen, zuk nola ikusten duzu egoera? Bai, hala da, ez behar bada ez dakigu edo ez daukogu edo ez dugu izan informazioa Tribunal Konstituzionala eta Auzitegi Nazionali buruz zeren eta inoiz, estatu mailan ez da ondo ikusi epaiak ez kuestionatzea, ez? Eta horregatik behar bada, badaz pertsona batzuk asko harritu diena ontxe hau gertatu danian, ez? Egia da, Inigo Aduriz esplikatu dago moduan, aurrekaririk gabeko zera izan dela, ez? Burutu baino lehen atzera bueltatzea erabaki dutelako, lege bat burutu baino lehen. Eta, Pedro Sánchezek neurriak hartu behar dituztela esan dau. Ez dago adierazitzen nolako neurriak izango dien, ez? Baina etorkizuna oso latz ikusten da eta ez dakitze zer gertatu daiteken, orain epaiak euren eskubidea eta gainera kargutik kendu behar dituzten epaiak eurak bera erabakitzea bertan geratzea, ez dakit, oso egoera latz ikusten dut. Claro, Maialeneko orain planteatu du benetako arazoa, ze gertatuko da, hau da, hemendik aurrera zer. Ze bestia da, biren arteko eztabaida batez ere, PSOE eta PP, ez da, talako lukurreriak egiten dituzte bai batak bai besteak, hor Madrilen boterea mantentzeko, eusteko edo desgastatzeko kasukoa, ez da, nor dagoen gobernuan edo nor oposizioa. Baina gure benetako arazoa da, hemendik aurrera zer gerta daiteke. Da hori da larria, klau, nik gaur goizean entzun diot, seguruen intentzio honeko Podemoseko buruzagi bati, Eduardo Uriarte zuzen ere, hemengoa da, ez da, bertokoa da, eta esaten, orain importantena da berriro gobernuaren babesa den gehiengo progresista bat egitea. Da nik galdetzen dio nire burari, guk Euskaldunok bat egin behar dugu, zerekin egin behar dugu bat. Hau da, zerekin, gobernuarekin, konstituzional hori mantentzearekin, baina horrek kalte egiten digu guri, mesede baino gehiago. Zerekin egin behar dugu bat? Guk bat egin behar dugu herri subirautzarekin, baina gurearekin. Hau da, non dago herri baten subirautza Madrilen ez? Bistan da, konstituzional horrek subirautza hori pasatzen du nahi duen tokitik. Eta gure subirautza non ordezkatzen da orduan? Ze parlamentutan ordezkatzen da galdera ona? Galdera importantea. Non dago ordezkatua Euskaldunon nazio subirautza? Hori da galdetu behar duguna. Inorekin bat egin aurretik, ez da? Hau da, Euskaldunon non gaude? Madrileko Senatua, Madrileko Kongresuan, handago, eta segertatzen da orduan, gure subirautzarekin. Non kokatu behar dugu, nik uste hori da gala kontua, ez da? Hortik ezer ondorik, honik ez dakar horre guretzat, baina lehengora itzulita ere ez. Orduan, hori da benetako galdera nik uste dut. Aipatu dugu, ez da, zigor kodearen erreforma geldiarazi dutela, eta tartean ere, bazegoela tramitazioan sedizio delituaren erreforma hori, Kataluniarentzat bere biziko garrantzia zuena, ez da, hemendik aurrera ere Kataluniarentzat zer gertatuko da? Hori da, ez dakigu, eta Carmelok esan dago moduan, ez? Supostamente parlamentua da herriaren ordezkaria, ez? Behitxu zelako ordezkari ditugun, ez bakarrik parlamentuan, baizik eta senatuan ere eta epaitegietan ere. Eta, Euskal Herrian eta Katalunian ez da gauza berria, baina Espainia mailan dirudi askok eskuak burura eraman dituztela eta halakoak demokrazia batean ezin diela onartu esan dute, ez? Baina ez da gauza berri bat. Ez ni entzun dut halako ezkerreko ordezkariak esan ez, izan da un golpe de estado, hau ez da inoiz pasa, hau gure aurrian daukogun estatuaren konfidantza guztia galduko dugu, baina eske batzuk badaukogu ja galduta konfidantza hori, ez? Eta hori pentsatzekoa izango da. Begira, adibide konkretu bat ikus dezagun, gu memoria daukagu, memoria ikitzea halako kasutan importantea da, duela 12 urte, ez da? 2010. Katalanek nahi zutena, baina gutxienez autonomia estatutua berriztu. Da aurrera pausu bat eman, ez da, onartu zuten. Eta lehenago, gogoratuko duzue, PSOEk beste presidente baseukan gobernuan. Eta arek esan zuen, nik bete egingo dut Kataluniako parlamentak erabakitzen duena. Baina egin zuten, onartu zuten Kataluniako parlamentuan estatutu hori, joan ze Madrila, da azken hitza beti bezala Madrile zeukan.
lehenengo parlamentuak, eta gero konstituzionalak hain zuzen ere, ezta? Joan ziren parlamentura, eta parlamentuko batzorde instituzionalean zegoen Alfonso Guerra izeneko, seguruenik ezagun egiten zaizue, ordezkari bat, PSOE-rena, eta esan zuen, bueno, no, tranquilos, nosotros vamos a cepillarnos el estatuto, vamos a cepillar ese estatuto, da ala egin zuten, ezta? Eta are gehiago, Tribunal Konstituzionalak orduan azken hitza zeukan, esan zuen, parlamentu horrek onartutakoa bere horretan ez zela konstituzionala aldatu egin behar zela, eta bueno, hortik etorri zen Kataluniako guztia. Beraz, ikus dezagun, orain, bueltatu behar gara konstituzional ark PSOE gobernuan zela egin zuen horretara, hori eskatzen zaigu? Zein da etorkizuneko bidea? Bueno, Kataluniaren, Euskal Herriaren subirautza berton kokatzea, bertoko parlamentu eta bertoko lehenengo herrian, herritarren ganda, gero herritarrek aukeratzen duten ordezkaritzan, ezta? Da independentzia nahi bada, eta komeni bada, komeni den bezala gero eta gehiago, independentziaren bidea egin, modu demokratikoan hori da guri komeni zaiguna. Ez konstituzio hori berriro ere hor jartzea lehengo forman. Ze lehengo forma okerra zen, oraingoa okerragoa, begira ze bide daraman Estatu Espainiarrak, ez da? Bueno, gaizalatuko dugu, gurera intzulita, eta osokidetza ere izango dugu gaurkoan izpide, ia asteroko gaia ere badelako ez, batez ere Donostialdeko esian kargugabetze horiek, zuzendarien kargugabetze horiek eta dinizioak etorri zirenean, eta oraindik ere ez, atzokoan entzun genuen osasun sailburua, Gotzone Sagardui Eusko Legebiltzarrean nolabaiteko azalpenak ematen, hori bai oposizioa ez dituztenak bat ere asebetu, eta bien bitartean osakidetza demokratizatzeko eta baita ere osakidetzaren osasungintza publikoaren aldeko aldarria egiteko beste behin ere mobilizazioak iragarri dituzte, sindikatuek, era bateratu batean, ostegunean hasita, eta baita ere iragarri dute Gabonen ondotik segurazki kaleak hartuko dituztela berriro ere. Hortxe, sindikatuek egindako deialdia, ostegunerako eta eztabaidazio aurretik ere entzungo ditugu, berreskuratuko ditugu, atzokoan Gotzone Sagarduik esandakoak eta baita ere Iñigo Urkullu lehendakariak esandakoak, elkarrizketatu baitzuten EITB-n, eta besteak beste autokritika egitea bai beharrezkoa zela nolabait aipatu zuen, baina murrizketarik ez dagoela adierazi zuen. Barne komunikazio arazo bati egotzi zion Donostialdeko esian gertatutakoa. Harremanak eta kudeaketak normalizatzeko esparru horretan dira Osakidetzako zuzendaritza nagusiak gaur hasten dituen elkarrizketak. Eta baita zerbitzuburuekin, baina baita bertan dauden beste erdi mailako karguekin ezagutu ahal izateko. Eskatzen dutena, aldarrikapenak egin dituztena, baina baita ere beste profesionalek eskatzen dutena. Elkarrizketek beraien bidea izango dute eta uste dut beraien bidea egiten ere utzi behar diogula. Adostasunak eta ezberdintasunak izango dira bide horretan, baina normaltasunerako bidea jarrita dagoela pentsatzen dut. Gian autokritikaren batzuk egin beharrekoak dira, batez ere barne komunikazioari begira, bestetik ere pentsatuz zer nolako tentsio mendua dagoen osasun sistemen inguruan,
Europar Batasunean hain zuzen ere, eta Espainiar estatuan, ze egoeratan bizi dugun lehen arretaren zerbitzua eta profesionalen gabezia. Guzti horrek ere giro bat sortzen du, eta ez da bakarrik Donostiako zian edo ezian bizi izan duguna edo bizitzen ari garena, baita beste zerbitzu batzuen aldaketaren proposamenaren inguruan ere bizi izan egin dugu. Maialen, autokritika esaten zuen lehendakariak. Hori izan zuen, ni bertan egon nintzen, eta hori izan, eman nahi zuen mesua, ez? Egon zen 20 minutu, hitz egiten Osakidetzari buruz, 41 minutu iraun zuen elkarrizketa osoa, hortaz, bazegoen, ez? Bera nahi zauen, herritarrok lasaitu, ez? Eta adierazi euren lana, da Osakidetza kalitatezko zerbitzu bat bilakatzea, edo hori behintzat izan dela euren nahia. Eta, akats bat egin badute, izan da bakarrik barne komunikazioan, ez da? Gai hau jarraitu dugun kazetari eta herritarrok badakigu zer dagoen horren atzian. Baina, bera bebai esan dau ez, Sagardoin konfidantza osoa daukola. Sagardoi bere aldetik saiatu da esaten ez dagoela krisirik Osakidetzan, baizik eta igual askunde krisi bat izango dela. Baina, ontxe bertan jakin izan dugu ez, Gabonetan ambulategi, 28 ambulategi gehiagotan ordutegia murriztuko dutela. Hortaz, gauza bat esaten dute, eta gero beste gauza bat erabaki. Hortaz, badirudi jaurlaritza, bai Sagardoi eta bai Urkullu alde batetik dauela, eta Osakidetzetako langileak eta herritar guztiak beste alde batetik ez. Ikusiko dugu nor daukon arrazoia eta nor jotetzen den kalte egoera honetatik. Carmelo. Noski, elkarrizketa luzea izan zen, Urkulluek eman zuena, jarraitu nuen, da gero aztertu ere egin dut puntuz puntu, eta benetan luzea bezen utzala ere izan zen Osakidetzaren gainean, esango du zergatik. Elkarrizketa aipatu zuen. Elkarrizketa ez da ezer denbora galtzea baino ez badago akordiorik. Bai, egin dute bilera, ez dute ezer adostu, ez dute ezer deklaratu ondoren. Zer elkarrizketa mota da hori. Gorren artean egiten den elkarrizketa da, jaurlaritza, Urkulluren jaurlaritza dago gortuta eta bakarrik entzuten du bere barnetik ateratzen diren aginduak. Hori ez da elkarrizketa bat, hori ez da negoziazio bat, hori hasteko. Bigarren, esan behar duen ez dio autokritikoa dela. Baina zertan autokritiko, barne komunikazioan, atara kontuak beraiek ez badute zer kontatzen, nola ez da, egongo arazo bat barne komunikazioan, euren artean bakarrik. Hain da barnekoa ze, beraien arteko, kontseiluaren arteko komunikazioa da, ez da urrunago joaten, ez da, hori hasteko herritarrok ez dakigu. Benetan ze asmo daukaten, ez dute kontatzen ezer, ez da. 40 minutu egiten du lehendakariak eta ez du ezer kontatzen. Da gero esaten du, guk ez dugu, konturatzen dira, profesional askok eta herritar askok ere, inorez gara tonto, ez da? Da konturatzen gara bilakaera zein den. Osakidetzaren bilakaera da de facto privatizazioa eta murrizketa. Hori hola data dio, guk ez daukagu privatizaziorik egiteko asmorik. Berak eta errepikatzen du gauza bera Gotzone Sagarduik. Ea, ikus dezagun hau. Privatizazioa egon badago hauek gobernuan daudenetik eta datua emango dut eta ez nik asmatua. Hain zuzen ere, Eustatek ematen dituen datuak dira. Herritarren 23%ak, azken urteetan, 23% gehitu egin dira aseguru pribatua egitera. Honetaz aurreko programatan ere hitz egin dugu, aseguru pribatuak esan nahi du, lehen harrera oso defektosoa dela, Osakidetzan, ez direla fidatzen, eta beraz pribatura doaz, diru gehiago ordainduz. Ordan horrek agertzen du, objetiboki argi eta garbi ez dakit Urkulluren asmoa zein den, baina Urkulluren da bere gobernuaren praktika da pribatuaren alde eta publikoaren kontra Osakidetzan egitea. Hori frogatua dago. Beste datu bat, esaten dute, diru pile bat gastatuko eta gastatuko dugu Osakidetzan. Bereien abaili izan dirua, gurea da dirua. Eta dio, gehitu dugu aurrekontuetan.
Ni lotzatu ere egiten naiz alakoak entzun da. Gehitu dute, baina datuetara joan da, eta hor kombinatu behar da, sartzen den dirua, baina barne produktu gordina, eta ikerketara ere zer ematen den, Espainia guztiko batazbestekoa baino 10,3 bajuagoa da hemengoa. Hori da realitatea, zergaitik ez dute egia esaten. Bueno, ez dugu esango ezer, Europako beste herrialdekin konparatzen badugu. Osea, bajuagoa da batazbesteko Espainiakoa baino hemengoa. Ordan zertaz daude arro, ze arrokeria klase da agertzen dutena, eta gero zelako fabula kontatzen dituzten, munduko honena da Osakidetza, ez da sentitzen dugu gainera. Izan beharko luke, baina zuekin ez da. Urkulluk daukan meritu bakarra da 10 urte daramala karguan. Baina begira, 10 urte horietako azkenak, ze balantze ematen ari diren, hezkuntzan, osasunean, etxe bizitzan, zerbitzu publikoetan, errealitatea hor dago, ezin digute 40 minutuko ipuin bat kontatu telebistaz. Ez da hori kontua. Kontua da egia esan, da egia esan ondoren aztertuta negoziatu benetan, ez elkartu ezer ez adosteko. Negoziatu benetan, profesionalekin, sindikatuekin, Osakidetzako langileekin meritu ikaragarria daukate, pandemiatik atera edo oraindik ez atera eta begira nola dabiltzan, nik ezagutzen ditut asko, kontatzen didate, zein den bizitza basurteko ospitalean, Gurutzetako ospitalean, ambulategitan badakit, laguna dauzkat, guri gezurrik ezin zaigu esan. Hori da egoera, ez da serio, ez da serio. Zein helburu izan dezakete, ez da? Herritarrok pairatzen dugun zerbait delako, egunerokotasunean ikusten dugulako, pairatzen dugulako, beraz, hitzak eta gero ikusten dena, ez? Praktikan aurrera eramaten dena. Era bateko dibortzioa dago errealitatearekin. Gotzen Zagardui ere entzun genuen atzokoan, eta entzun berri dugu, ez Eusko Legebiltzarrean, oposizio talde guztiak ere harrituta gelditu ziren, ez zuelako galdera bat ere erantzun. Eta ez dago erantzun behar. Orain, egingo dituzte elkarrizketak, euren nahi duten medioetan, hori bai, aipatzekoa da, ez da? Eta diskurtsoa saiatuko dira behin eta berriro esaten. Jendea lasaitu nahian, baina egia da, geroz eta esnatuagoa gazela, ez? Gizartea ikusten ari da zenbat profesional da zen lan kaleetan, zenbat sindikatu, eta hortaz nik espero dut benetan, igual Madrilen moduan, kaleetara irtetzea, ez? Eta udana salatzea, ez? Gero bai badago ezjakintasun pilo bat. Adibidez, ni egonaz hitz egiten hainbat pertsonekin eta karguak dituzten pertsonekin eta ez zekiten adibidez onkologikoa pribatua dela. Badago entitate pribatu bat beren atzian eta hortaz, bai hori esatia garrantzitsua da, komegi da, ez? Eta gero, deia egunkarian, Gotzone Sagardui, eman zauen asteburu honetan beste elkarrizketa bat, ez? Eta bertan ezan zauen basurto zirurgiaren itxiera, dakigunez, epaile baten erabakiarengatik gelditu zala, eta bera esan dau, ez dauela ados erabaki horrekin. Hortaz, ahal dagoenean hori egingo dago, ez? Neurriak hartuko dituzte, eta ez dute argi esango zein neurri. Eta ez dute argi esango zein neurri, jendia ez konturatzeko zer egiten ari dienen. Eta, boterean egongo dien denbora guztian saiatuko dira euren helburuarekin. Bien bitartean ere egozten dute, ez? Lehen arretako egoera hori horren atzean dagoela langile falta, ez? Baina ez dute inolako sakonean begiratzen zer dagoen horren muinean. Langile falta, langile iesaldia, joan egin dira, atzerrira batzuk, hain da, egongortasun falta dago ikaragarria, hori biztan da, esan nahi dut, osasun munduan lanbide bat nahi duenak gorria pasa behar ditu. Eta gorria pasa behar ditu lanean ere, niri atzo bertan kontatzen zian erizain batek, ez da, nola dabiltzan, hemengo ospitala handi batean, badazpadez dut daturik emango, ze gero neurriak hartzen dira gaina kontra, baina nola dabiltzan eta zegoera dagoen, esan negargarria da, benetan, ez daukate goizean goizetik 8:00 hasi eta 3:00 arte ez dute momentu bat lortzen, zeu zer amaiketako bat edo baskari moduko zerbait. Ez dute bitarteko bat ere lortzen, itota dabiltza. Bakoitza 40 piku zaindu beharrean eta ikaragarria da egoera. Claro,
Ze gertatu da, zergatik joan dira hemendik alde egin dute hainbat erizainek eta medikoak ere. Noren errua da hori? Ze autokritika egin behar da? Hor dago autokritikaren muina. Gero esaten dute publiko-pribatu kolaborazioa. Claro, zema diru doa, zema baliabide doa pribatutara. Beraiek horrela planteatzen dutelako. Zu diozu onkologikoa pribatua da, eta ez bakarrik onkologikoa. Hemen ari dira loratzen klinika pribatuak eta osasun sistema pribatuak, gure kutsak ere, behin da berriro eskaintzen dizkigute. Egizu osasun kontratu pribatu bat, merke-merke, eta benga, ekarri dirua, eta egizu, zehola bermatuko zaizu lehen arreta. Bueno, hori da realitatea. Ezin da izkutatu. Gobernu honek ez du neurriek hartuko. Nik uste aldaketa bat behar da laia gobernuan. Behar da. Ez da bakarrik hemen, Nafarroan ere arazo larria daude, lehen arretan. Behar dira gobernuak aldatu. Eta behar dira gobernuak herritarren beharrei sintonian jokatzen dutenak. Hori behar da. Gero erabili duten beste aitzaki bat izan da pandemia, ez? Hau dana pandemiaren gatik gertatu da, baina entzuten badiogu langilei, eurek esaten dute, hau askoz belen, hau sortu zala eta kalteak horren daz. Eta esaten duzu ez, langileak mendik joaten diela beste toki batzutara lan egiteko eta normala da, ez? Euren kondizioak zeintzuk die, zenbateketako guardiak, zenbat kontratu lotzen dituzten urte baten, igual 30 kontratu erizan batek edo mediko batek, eta hori oso larria da, ez? Bai, komentatu izan dugu, non dauden EAJaren gobernuetan privatizazio prozesu horren sustraiak, eta Urkullu 2012an egin zuten lehendakari, baina lehenagotik ere izan ziren, aipatu izan ditugun izenak Osakidetzako zuzendaritzan, Iñaki Azkuna beste, eta hor oso nabarmena ziren pribatuaren aldeko jarrerak, ez da, hori hola da. Ikusiko dugu. Bien bitartean sindikatuek aipatu bezala ostegunean elkarretaratzeak deitu dituzte ospitalen atarian eta gabonetik bueltan segurazki deialdi gehiago izango dira, manifestazio deialdi gehiago. Gaizaldatuko dugu eta Galdakaora begira jarriko gara bertan bi etxegabetze daudelako edo egiteke daudelako, Banko Santanderrek eta Kutxabankek nahi dutelako adinez txikiko 3 haur dituen ama gazte bat, eta baita ere 67 urteko pentsiodun bat bere etxetik kaleratu. Galdakako etxebizitza sindikatuak hori salatzen darama hainbat aste, eta goraren berri emango digu Luis Diazek. Eguerdion, Luis? Eguerdion. Aipatu dugu ez da, Galdakaon adinez txikiko 3 haur dituen ama gazte bat eta 67 urteko pentsiodun bat kaleratu nahi dituztela, beraien etxeetatik. Kutxabank da horietako bat, hain zuzen ere Patxi 67 urteko pentsioduna kaleratu nahi duena. Zein egoeratan dago, Patxi? Egoera latzean, ez, hainbat zentzutan esango nuke. Alde batetik ekonomikoki, pentsioduna da Patxi eta pentsio txikia jasotze du. Eta, momentuan Kutxabankek etxetik bote nahi du. Bere garaian hipoteka bat eskatu zuelako eta ordaindu ezean momentu baten, langabezian erori zen momentu baten, ordaindu ezean Kutxabankek prozesu judiziala eta abiatu zuelako, ezta? Eta horren ondorioz, etxeak kendu zioten, jabetza, hau da, indikan berdean bizi da, baina jabetza kendu zioten, zor bat utzi, eta momentu honetan dataren bila dabil Kutxabank ja etxetik kaleratzeko. Gainera, gainera badakizue estatu espainolean, behin etxea galduta edo behin bankuak etxeak kenduta, zorra gelditzen zaizula. Orduan egoera da jabetza ez daukala, kriston zorra gelditzen zaiola oraindik Kutxabankekin, eta gainera Kutxabankek ja etxetik kanpo bota nahi duela, ez? Hori da daukagun egoera. Noski horren ondorioz ere osasun arazoak ere baditu Patxik, eta inkluso orain behartuta dago, bera itsasoan ibilitakoa da, eta kasi behartuta dago itsasora bueltatzea, diru apur bat lortzeko edo gehiago lortzeko, ez? Orduan, oso egoera latzean dago, eta gu proposamen bat luzatu diogu Kutxabanki, eta proposamen hain zuzen ere da alde batetik noski zorra kentzea, zorra hori ordain ezina delako eta horrekin ezin delako bizi Patxi, eta noski alokairu sozial bat
egitea, ez? Osea, hau da, gu esaten dioguna Kutxabanki bi aukera daudela bakarrik. Edo etxegabetzea, desauzioa patxi kalean uztea, edo alokairu soziala. Horixe Patxiren egoera, Kutxabanken ekimenez etxetik kaleratu nahi dutena, eta Banko Santander dago bestaldean ere, 3 seme-alaba dituen ama etxetik kaleratu nahi duena, funts putre baten ekimenez, ezta? Aipatu bezala bankuekin ari zarete hitz egiten negoziazioetan, baina horiek guztiak baztertu dituztela salatu duzue. Bai, Banko Santanderren kasua, edo, negoziazio eza, oso ironikoa da, ezta? Eta honek ere, behar du nola baitere errepaso bat egitea azkeneko urteotan Banko Santanderrek egindako negozioarekin, ez? Egun, etxea da Banko Santanderrena eta Cerberus deitzen den funts putre batena, ezta? Beraien artean amankomune daukate sozietate bat, enpresa bat, Global Pantelaria izenekoa, eta horren bitartez egite dituzte bere negozioak, edo, eta beste enpresa batzuen bitartez ere. Orduan ikusi behar dena hor dela, bere momentuan Santanderrek etxegabetzea asko egin zituela, ez? 2008ko krisialdiaren ondoren eman ziren etxegabetzea asko, eta horri esker bere ganatu zituela milaka eta milaka etxe bizitza. Eta orduan urteak aurrera joan ahala, kasu honetan 2018an egin zuena da hartu 26.000, eta da enpresetako bat. 26.000 etxe bizitza hartu, horrekin enpresa bat sortu, Santander taldean zegoena, beraien zen enpresa bat, eta enpresa horren akzio asko saldu zizkion funts putreari, ezta? Orduan honekin zein du Santanderrek. Alde batetikan, desauzioen bitartez lotutako etxe horien enpresa horren akzioak salduz, dirua lortu, baina akzio batzuk ere erreserbatu ditu berarentzako. Orduan oraindikan dirua lortzen du horren bitartez. Orduan, ze esaten du Santanderrek? Etxe hori berarena ez dela, beste enpresa batena dela. Eta hori argudiatuta edo hori esan da, ez du gurekin elkartu nahi, ez? Orduan, guztia esaten diogo Santanderreri. Zu enpresa horren zuzendaritzan zaude ere, eta beraz, nahi dugu lortu bilera bat bai zuekin, bai funts putrearekin. Eta zuek hori egin dezakezute, bez? Eta, eta horretan beraiek esate dute etxea ez dena beraiena, baina argi dago badela, ez? Eta orduan, gu pentsatzen dugu Santander badela egoera honen errudun, Kutxabank bezala ere ez, beraiek zehatzu zituztelako baldintzak, etxe bizitzaren merkatuan ematen diren baldintzak, beraiek lortu zutelako diru asko baldintza horiekin, eta orain noski ardurak hartu behar dituztela. Orduan, Banko Santanderrek ere gauza asko egin ditzake, esaten diogu alde batetik prozesu judiziala etentzea, eta hortik abiatuta soluzio bat bilatzea. Noski alokairu soziala izan behar da oraingoan ere soluzioa, eta Santanderrek baitu bere esku hainbat soluzio. Egin dezake funts putrearekin eta gurekin eseri, baina nahiko baluke ere Santanderreko haindikan, eta herrian bertan, baina bai Bizkaia osoan, baditu etxe bizitza huts asko. Gainera, etxegabetzen ondorioz lortutakoak. Orduan gu ere Santanderri plazaratzen diogu. Egiozu emakumeeni eta familia osoari, egiozu alokairu sozial bat, oraindikan huts dauden etxe bizitza horietan, ez? Eta hori da gure exigentzia, beti esan da ere, ez dela emakume honen edo Patxiren errua egoera honetan egotea. Bankuen eta, kasu honetan bankuen, eta sistema osoaren errua dela, ezta? Osea, beraiek behartzen gaituztela, zor bat, prestamo bat eskatzea, eta beraiek zorpetzen gaituztela, beraiek nola baitere, behartzen gaituztela ere, kriston alokairuak edo ia ordaindu ezin diren alokairuak ordaintzera, eta bar. Orduan, gu dioguna da. Azken finean, etxe bizitza doakoa eta unibertsala izan behar da, eta ez den bitartean, jasatzen dugun guztia, eraso bat bezala bizi behar dugu. Eta beraz, eta ez arazo pertsonal bezala edo norbanako arazo bezala, baizik eta beraiek jendarteari egiten dioten eraso bat bezala. Eta beraz orain, gure sindikatuan lanak da, gure artean
defendatzen, antolatzea eta kasuak defendatzea. Orduan, hori, eta Santanderera bueltan, erresa daukate. Oraingoz bai Santanderri, bai Kutxabanki, eskatzen diogu lehenengo gauza da gurekin esertzea. Esertzea eta guazen teknikoki eta guazen ondo ze soluzio den bilatzea, ezta? Eta sikiera hori ere ez duten hartzen. Beraz, bueno, horretan gaude. Ikusiko dugu aldaketarik ematen den datozen asteotan, eta bien bitartean azken asteotan egin bezalaxe imaginatzen dugu deialdi gehiago egingo dituzuela ere, ezta presio herritar hori mantentzeko? Bai, alde batetik orain daukagun bidea alde batetik da, orain dikan judiziala, judiziala edo legea gure aurka egingo du beti, baina hor badaude bataila txiki batzuk oraindik agian irabazi daitezkenak denbora lortzeko, ezta? Orduan alde batetik ere epaitegietan egongo gara bataila horiek borrokatzen edo denbora gehiago lortzeko eta denbora horren baitan oso importantea da sindikatuok herritarrok antolatzea eta bai bankuen eta bai funts putrearen aurka egitea, ezta? Orain hurrengo deialdirik ez da, galdaka honbai behatzian pensionistekin egingo dugu bat, beraiek antolatutako kontzentrazio batean, elkarlanen egon garelako eta hemendikan ere eskertu behar delako pensionistak batez ere Patxiren kasuan egiten ari diren lana, eta hori urtarrilaren 9 izango da. Eta gero hemendik aurrera funts putrearen aurka ere abiaraziko ditugu ekintzak, beharrezkoa dela, Euskal Herrian oraindikan oso jorratuta ez daukagun borroka delako eta hasi behar delako, eta gauza importante bat ere bai Kutxabankekin eta bai Santanderekin bereziki egingo duguna da izenak eman. Hau da, beraiek beti ezkutatzen dira enpresa baten izenaren atzean. Eta nork desalojatzen du, nork desauziatzen du, bai Kutxabank, Santander, baina badaude errudun batzuk. Gu telefonoz ditzen diegunean, edo bertaratzen ganerean Kutxabankera, Santanderera, eta norbaiti galdetzen diegunean, edo eskatzen diegunean bilera bat, eta horren ordez, beraiek ematen digutenean da, edo polizia abisatu, edo ezezkoa eman, edo etxegabetze agindu bat, izen eta bizenak dituzte. Eta orduan beharrezkoa da ere, gu hori pentsatzen dugu, izen eta bizen horiek ematen hastea. Salatzean orden, aurpegia jartzea, eta horretan hasi behar gara. Gu esate dugu, beldurra nolabait, alde zaldatu behar dela, ez? Osea, beldurra beti gure alde dago, ikuste duzu Patxi, ikuste duzu gure bestekidea, edo gutako edon edozein kasutan, eta orain arte gu izan gara beldur izan garena. Orduan, hurrengo pausuak izango dira, errudunak salatzea, ez? Eta izango duzu horren berri laster bai. Mezorkin geldituko gara, Luis Diaz, Galdakako Etxebizitza Sindikatutik eskerrik asko gaurkoan argibide guzti hauek emateagatik eta noski gertutik jarraituko dugu gaia, eskerrik asko. Bale, zuei, eskerrik asko. Hauxe egoera, Maialen, zu Patxirekin egon zinen harremanetan, ezta? Bai, eta badaz gauza batzuk asko harritu zitzaidanak, ez? Bere egoera eta daukon lotza. Pertsona hauek lotza sentitzen dute gauza hauek salatzean, eta normala da, bere ez, beste emakumea ez zauen nahi ez agertu, ez bere izena eman, ez da nahi jentia pena sentitzea, ez? Eta nietako hori oso larria da, ez? Eurek, bankuak sentitu behar dute lotza hori, eta ez pertsonak, ez? Patxiren kasua da bere gurasoen etxea, bere bizitza guztian pasau izan da bertan, eta 67 urte ditu, eta bera, benetan, ari da pentsatzen itxasora bueltatzea. Ia 70 urtekin. Ez da gauzat super fuertea, eta beste emakumea, 33 urte ditu bakarrik, eta 3 seme alaba ditu, 2-4 urterekin kaleratuak izan behar dienak, eta 8 urteko beste mutiko bat, ez? Eta halako gauzak hemen etxe barian pasatzea, nietako oso larria da, ez? Eta esan dagoen moduan, bankuak izan behar die errudun sentitzen dienak, eta euren izena eta euren dana jakin beharko dugu, ez? Halako gauzak ez pasatzeko. Bai, eskerrak, Etxebizitza Sindikatoa eta herri erakunde hau daudela, eskerrak nik uste dut oso funtzio sozial garrantzitsua betetzen dutela, eta mobilizatu behar dugu guztiok ere, halako kasu estremoak, estremoa dira, eta benetan naskagarria, portara naskagarria salatzeko, ez da? Gezurra dirudi Kutxabank atzo arte herritarren banku bezala orkesten zenura, ni momentu batean egon nintzen administrazio kontseiluan.
parlamentua proposatuta da, ni bezala asko, ez da? Eta begira nolako hor ere, ze privatizazio eta elitizazio eta putre bihurtze prozesua dagoen. Benetan, salatu behar dira izenak, salatu behar dira instituzioak eta bilakaera hori. Hori ere egin da EAJaren bultzadaz, bide batez esan da, eta PSOEren bultzadaz. Horiek aliatu ziren banku pribatu putre bat bihurtzeko, azken finean hori ari da izaten, ez da? Nik espero dut Galdakako udalak ere laguntzea horretan, nik uste udalek ere implikazioa behar dutela, baliabideak ere badituzte, eta batez ere presio ahalmen handia eduki dezakete Kutxabank edo Banco de Santander, edo grazia ere egin dit Cerberus izena, ez da? Fondo putre bada, estatu batuetakoa da, Nueva Yorken kokatua dago, eta batez ere, begira, zelako, hain dira putreak ze, jentearen pentsio fondoekin jokatu nahi dute. Hori da beraien jokabide printzipala, Hau da, 67 urte diozuzuk, bueno, adin horretako eta egoera horretako jentearen pentsioekin aberastu nahi dute. Eta noski, pentsioduna dirurik gabe edo arazoekin gertatzen bada, beste pandemia bat jasan behar izan duelako, danala, kupidarik gabe jotzen dute kontra, ez da, eta bere bizitzan eukiduen edo daukan apurrak kendu modu basati horretan. Cerberus izena, mitologikoa da, Cerberus edo Cancerberus izaten zen infernun moduko bat zaintzen zuen txakur amorratu bat. Norberak bere buruari deitzen badio enpresa horrek Cerberus, ari da autodefinitzen, ez da, benetako txakur amorratua dira, hori dira. Eta hau, diot, hain zuzen ere, izenaren beraren etimologian oinarri hartuta, ez da. Nik uste dut ezin direla, behin da berriro gertatzen ari dira, Bilbo inguru honetan, periferian, ezin dira onartu halako jokabideak bat gehiago ere ez. Da nik uste herritarrek aparte, instituzioak ere, batez ere udalak, implikatu beharko liratekeela, eta gu geu guztiok ere bai, halako maniobra zikin horien kontra. Bai patzekoa eta bai aitortzekoa, etxebizitza sindikatuek egiten duten lan hori, batez ere behin eta berriro gurean ikusten ari garen egoeren aurrean, eta Luisek aipatzen zuen gainera, ez dela soilik zure etxetik kaleratu nahi zaituztela, gero gainera gelditzen zaizun zorra hori ordaintzen jarraitu behar duzula, momentutik ez etxebizitza merkatuko zerbait bihurtzen den gainetik, pertsonak bere esentzia galtzen dute, ez? Bai, baina gaur egun, Bilboko kaleetan bizit dien gizon eta emakumeak eta orainik zorrak dituzte. Ez daukat ez jateko eta ez nun egin lo, eta gainera orainik jarraitu behar dute zorra hori ordaintzen eta zorra horrik tasa gehiago sumatzen doie, eta hortaz, milaka eta milaka euro oraindik kobratu nahi dituzte, eta halakoak nire ustez, ez dakit Jaurlaritza, Espainiako gobernuak edo norbait egon behar da horren atzian, ez? Pertsona hori denak diogu, bere duintasuna ere. Hortaz, zergatik egon behar gara gehiago kentzen ez dauki, justiz kontrakoa, ez? Eurak etxea kendu behar badiote edo kalean egoten bada, kale gorrian egoten bada, zer gehiago egin behar diogu. Eta gero baita ere, zenolako informazio faltan dia dugun, horrelako egoera baten aurrean ikusten dugunean gure burua. Ez daukagu inolako informaziorik zeintzuk diren gure eskubideak, ez ere egin dezakegu eskerrak horrelako bataldeak sortu diren, laguntza eske joateko, baina... Bai, horrekin ere jolasten dute, gure ez jankinduzunarekin, eta badago... Bai, hori, badago lege bat, Espainia mailan, desauzio horiek geldiarazteko, baina badaz pertsona asko ez dakitenak. Hortaz horregatik horrelako sindikatuak eta horrelako taldeak oso garrantzitsuak dira, bai informazioa, bai kasu honetan laguntzeko eta bai informazioa emateko. Bai, ni egonaz begiratzen detailean, eta ikusi du Cerberus izeneko fondo putre horrek adibidez, halako praktika bereziak egiten ditula. Sinatu ditu kontratu batzuk, hartzen dute persona premialarrian dagoenean da bera bakarrik, ez da? Eta hor presio ikaragarria egiten dute. Bestea beste sinatu egin dute letras ipinita, ezin duela inola ere informaziorik eman sinatzen duen kontratuaren gainean.
eta komunikabidei pentsatu ere ez, hau da, hori kontratuan bertan jartzen dute. Debekua informatzekoen inori kontratua zergatik. Lotzagarria dena da kontratua. Claro, jendea lotzarazi egin nahi dute, egoera ahulean dagoen persona, ez da, banan hartuta. Da justu horregatik nik uste defentsa eta erantzun kolektiboa beharrezkoa dela. Hola da. Esan bezala, adi jarraituko dugu, Galdakoko bi kaleratze horiekin zer gertatzen den, minutu gutxi, minutu bate besterik ez zaigu falta solasaldiarekin amaitzeko, asteburuan igandean bertsolari txapelketa nagusia izan duguna Iruñean, eta Carmelo, bertan izateko aukera izan duzuna baita ere, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun. Da, ezer baino lehen eskertu behar diot benetan bihotzez Hamaika telebistari, ze antolatu zenuten halako sosketa bat, eta tokatu egin zitzaizkidan, hemen dauzkat, sarrera biak, benetan eskertuta guztiz ez da, eta zorionekoak izan ginen, ni eta bikotea joan ginen, ez genuen esperoia lortzerik sarrearik, eta ara non, aukera Hamaika telebistari esker, argi esan behar dut, aukera esan genuen egun osoa pasatzeko, benetan historikoa gertatu zen txapelketan. Bueno, txapelketan miragarria ni lehenago ere Bilbon egonan nintzen, final aurrean, eta beste batzutan, da beste txapelketa batzutan. Aurtengoa eginda Iruñean, eginda 13.000 personatik gora egon gara, Euskal Herri osoan dimensionatu da. Bueno, ez dio, ez da itzal, munduko futbol txapelketa ez da itzalik ere ez dio egin. Euskal Herria mentzat, nik astu nuen munduko futbola eta dana. Dan Maialen Ojami, Amezarzaius, Aitor Mendiluze, Sustraiko Lina, Alaia Martín, Beña Gaztelumendi, Nerei Barzabal, Joanes Ilarregi, bueno, Nafarrak, Iparraldekoa, Bizkaitarrak, Gipuzkoarrak, hiru emakume batek irabazi, berriro ere Maialen Lojanbiok, izan zen amets bat bizitzea bezala benetan. Ni guztiz eskertuta Hamaika telebistari. Asko posten gara, ez den inolako azpitzokorik egon ez pentsa, Badakit ez, hori zuekin inkompatiblea dalako. Da nirekin ere bai, noski. Bueno, hemen utziko dugu gorko solasaldia, Maialen Ferreira, Carmelo Landa, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik eta ordu bietatik aurrera. Eguneko albiste nagusiak, egunero bezala, Carolina Suarez lankidaren eskutik ondo izan. Bueno, gutxope gara eta gure abesti berria edo bideoklip berria aurkezten gabiltza urrunean. Apur bate izenburuak esaten duen bezala, gure ez dakit gauzak, pertsonak edo dan ezalakoa urrunean dagoenean, faltan botatzen duzunean, horreri buruz doa kanta. Eta, bueno, espero gustoka izatea eta bideoa eta bestia gozatzea.